2022ko lehen lau hilekoan Musikebarriko programazio proposamena, esan dugun moduan, lehen mailako izango da, aberatsa, eta programazio ildo barriekin dator. Lehenengo, lehen mailako programazioaren adibide izango da, lehenengoz balet ikuskizun programazio ekiko dugula, Malandain Biarritz baletaren eskutik, Maria Antoniet Versailleseko operak eskatuta, Thierry Mandelain koreografo famatuak sortutako obra da. Europako uriburu ugaritako estenatoki bikainenak txundituta utzi dituena, dantza neoklasikoa ikuskizuna. Neoklasikoko ikuskizuna izan ez. Kategoria handiko programazioaren adierazle dira ere guri diren El Caserio obra ezagunaren antzezpena, Nacho Vegas edo Marlangoren kontzertuak, edo Mayumana taldearen kurrentz ikuskizuna. Programazioa aberatsa diogunean, esango da gero eta aniztagoak izango diren publikoarentzat pentsatutako eta oraindino etortzeko dagoan publikoari begira egindako programa diseinua.